Bueno, hasi ingo gea iritzen baldin bazaizue, lehenik eta behin ongi etorria emanez noski Xabier Lete poesia sariaren laugarren edizioko irabazleari, Juanjo Lasagarre, eta baita Tere Irastortzari, oraintxe iritsi berria dena, epaimaiako kidea izan dena, eta epaimaiaren izenean ba, gaurkoan gurekin egongo dena prentxaurreko honetan. Izan ere, horixe da, aditzera eman nahi duguna, laugarren edizio honetan, Xabier Lete Euskarazko Nazioarteko Poesia Sariak Juanjo Olasagarrek irabazi duela, eta, bueno, agian nabarmendu zenbait gauza, ez? Edizio ontako zenbait, zenbait kontu. Aurreko edizioetan, Carlos Linaza Sorok, Luis Gardek eta Asier Serranok jaso zuten saria, bada, dakizuenez. Eta, bueno, pixkat esplikatu, sari honetara lanak gai, neurri eta errima librekoak aurkeztu ahal izan direla, lanak 500 lerro izan behar zituztela gutxienez, eta euskeraz, originalak eta argitaratu gabeak izan behar zutela. Egia esan pozik gaude aurten, izan ere edizionetara 31 lan aurkeztu dira, orain arteko kupururik handiena, aurreko edizioan 19 aurkeztu ziren eta 31 lan aurkeztu izanak egia esan iruditzen zaigu benetan kopuru importantea dela, ez? Lan horien artean hiru geratu dira amaieran, hiru finalista izan ditugu, irabazi duen lanarekin leian aritu diren beste bi poema liburu interesgarri eta azpimarratu nahi izan ditu epaimaiak, Egodun poemak izenekoa eta Urtaroak eta Zeinuak bestea. Azkenean hemen bildumak irabazi du Juanjo Olasagarrek idatzia. Sarituak Jose Ramon Andaren eskultura bat jasoko du, baita 12.000 euroko saria, eta lana argitaratu egingo da poesian espezializatutako argitaletxe batean. Esplikatuagian Juanjo Lasagarren hola pixkat labur bilduz, naiz eta berak segurazki bere burua askoz ere hobeto aurkeztu ahal izango duen, baina iruditzen zait Arbizun jaioa dela, Nafarroan, 1963an, idazlea eta literaturako irakaslea da bigarren hezkuntzan, hainbat komunikabideen kolaboratzaile da, hala nola Egin, Egunkaria, Berria, Deia eta Argian kolaboratu du. Bolgako Batelariak literatur blogean hartzen du parte, literaturako artikuluak eta kritikak idazten. Eta, bueno, novela poesia antzerkia idatzi ditu, eta itzulpenak eta bidaia kronikak ere egin izan ditu. Bere lehen novela dagoeneko gazteleraz, italieraz eta errusoz ere irakur daiteke. Eta bukatu baino lehen, bueno, nire aipamen hau, nire interventzio hau bukatu baino lehenago, pixkat gustatuko litzaidake esplikatzea zergatik aldundiak, bueno, Xabier Leteren izenarekin edo sustatzen duen Euskarazko Nazioarteko saria hau, ez? Xabier Leteren poesiak esan nahi berezia du euskaldun askorentzat, hori agerian da. Seguruenik haren ibilbideak, haren bizi bidaiak bat egingo zuelako belaunaldi oso batenarekin, ez? Hasieran euskara berreskuratzeko kezka eta diktaduraren azken urteetako askatasunen aldarrikapena izan zuen ardatz Letek, eta hortik barneragokoak eta personalagoak diren lurraldeetarako bilakaera izan zuen. Azkenean existentzian, bizitzaren bilakaeran eta heriotzean jartzeko bere arreta osoa. Hala ere, bilakaera horretatik, Letek beti mantendu izan zuen askatasuna, modioa eta adiskidatasuna bezalako balioekiko interesa, balioetan oinarritutako euskal identitatea, aberria, sortuz eta identitate horrietatik abiatuta nortasun partekatuetara iritsi beharra zegoelako nonbait. Era berean, Xabier Lete euskal kulturaren eta poesiaren dibulgatzaile garrantzitsua izan zen, eta abeslari izateak lagundu zion zabalkunde handiagoa ematen lan horiei. Nabarmentzekoak dira besteak beste, Bertsozarrak, Diskoa edo Lizardiren eta Txirritaren olerkiei musika jartzeko egindako lan guztiak. Letek lotu zuen halaber, poeta baten heriotzaren soinu omenaldia, Salvadorren heriotza, gure kantuekiko abesti
kantugekiko abesti ezagunetako bat izatea eta Urepeleko bertsolari entzutetsuaren olerki bat inoiz irakurri ez dutenek ere abestea. Beraz, garai baten sentimena bere lanean islatu zuen poeta izateaz gain euskarazko poesia belaunaldi oso bat hurbiltzeko lanean gehien nabarmendu zenetako bat izan zen Xabier Lete. Baita Gipuzkoako Aldundiko kultur arduraduna ere. Hemendik aurrera, bueno, sarituari pasako diogu hitza, berak pixkat esplikatu dezan nundik eta nola ekin zion lehiaketari eta zein izan zen edo nolakoak izan diren bere lanaren ezaugarriak eta azkenik Tereri Astortzari ba, epaimahaiako partaideari eskatuko diogu baita ere ba, bere pixkate aipamenak edo bere azpimarratzekoak dauzkanak esatea. Aurrera Juanjo, eta zorionak bide batez. Eskerrik asko. Bueno, ba, eskerrik asko epaimahaiari eta jo, ba, ez dizut kasu egin behar, Denis, ba, beste gauza bat kontatuko dut. Uste dut Terek aipatuko duela nire poema liburuaren nondinorakoak eta nik ez da dezake bakarrik, ba, denbora asko osa, direla urte luzetan bildutako poemak eta bueno, gehiago ere badaudela eta bueno, bilduma egin nuen eta ez dakit oso bilduma batua den. Ni gehiago egingo ditut bi gauza, bat iruditzen zait gaur egun edo ekitaldi hau badela, ez dakit, adierazpen askatasunaren aldeko zeo zer esateko, ez badabildor eta hemen Euskal Herrian badakigu asko horretaz, ez bi egunkari itxi zituztelako, gero aipatuko dut bat eta iruditzen zait, bueno, ba hemen esan nahi dut, ibili naiz poesia sari bat denez, izenaren bila aritu naiz eta orduan ba lapurrak ez zait gustatu eta poesian ari garenez ba bilatu dut errimadun hitz bat, ez? Eta orduan iruditzen zait hor da bilen bideo bati jarraitu, ba, borboiak oinak, ez? Borboiak lapurrak esateko modu bada, eta nolabait ere, da nire aldarria adierazpen askatasunaren alde. Bueno, nik ez dut, esagot berriz ere, ez dut nire liburua hitz egingo, baizik eta Xabier Lete hitz egingo dut. Eta nik Xabier Leterekin izan dudan harremanaz. Ba, pues nik uste dute lehendabiziko aldia ikusi nuena izan zela 1970-72 urtean, Arbizun ez doka amairu izango ziren garai hartan, eta nik 11 urte edo izango nituen, eta Benito Lertxunde, Lurdes Siriondo eta bera zeuden, eta ari zen Arbizuko plazan, nire herriko plazan, San Juanetan jotzen mai baten gaina. Hori izan zen lehendabiziko kontaktua Xabier Leterekin, da nik oso ongi ulertzen nuen zerbait, eta oso ongi ulertzen nuen euskera bat ere neurri batean, eta abar, ez. Gero, ni ez naiz filologoa eta ba, abiluan ikasi behar izan dut euskal poesia eta irakurri behar ditut azkar poeta guztiak eta akordatzen naiz bere lehendabizi irakurri nuen bere lehendabiziko liburua izan zela bigarren poema liburua eta han aurkitu nuen Arbizuko neska bati dedikatutako poema bat. Ezin izan dute aurkitu, zen nire liburuak kutxetan sartuta daude, eta Koldo Izagirrek ez du jaso antologian. Eta bueno, baina gutxe gora bera, nunbait ez zaio iruditu nahiko poema ona horre goteko, baina niri asko unkitu ninduen poema harrek, eta hitz egiten du, edo hitz egiten zuen, ba, hemen zerbitzari dabilen nire, edo zebilen nire herriko neska bati buruz, zeinak ateratzen baitzion, Xabier Leteri edo poetari kafesne. Ez? Eta unkigarria iruditu zitzaidan. Ez? Gero, han 2000 urtean, deitu ziaten Euskaldunon egunkaritik, alegia itxi zuten egunkari batetik, eta zutaia bat idazteko, eta baiezkoa eman nuen, eta behar bat edia zuen sinistuko, baina nik idatzi nahi nuen zutabe bat abanerari buruz. Da denbolada batean obsesiboki entzuten nuen kanta bat, eta letra buruz dakit, eta abarez. Torduan, bueno, ba, idatzi nuen zutabe hura, ordenadorean ez dakat, eskatu dut berriara, baina Euskaldunon egunkariaren artxiboa da esartuta dago, eta ez didate bidali, ez? Eta, bueno, poema horretan niretzat badago garai bateko Euskal Herri baten, Euskal Herri
herriaren definizio beldurgarri, krudel eta ikaragarri bat da, ez? Eta orduan, bertsolerroak antilak zintzilik daude argazkien paretetan. Eta niri beti bertsolerro horrek atentzioa eman dit. Ez, erreparatu ez dela antilak zintzilik daudela paretetako argazkietan, baizik, eta argazkien paretetan. Alegia, Euskal Herri hotz, ganbara zelai, ez dakit, errosario santua egun gaztia, guztian errazatzen ari ziren edo ginen, ez dakit, Euskal Herri hartatik, Xabier Letek ikusten du paradisua handilak, oso oso urrutik, ez? Kuadro bat dago, eta kuadro horietan horma batzu daude, pareta batzu daude, eta hor daude zintzilik beste kuadro batzuk. Ez? Eta niri persoa iruten zait, bueno, ez dakit, beti unkitu nahi, eta kantak ere asko unkitu nahi. Ez? Gero, bolada horretan, 2000 urte inguruan, ni asko ibiltzen nintzen Hernani eta Urni eta parean, eta Hernanin ari ziren variantea egiten, eta jetxi behar izaten nuen erosketak egitera Urnietara. Eta asko jeisten nintzen, Pateona eta Jamon Jor hobea saltzen zuten denda batera. Eta antopo egiten nuen, behin baino gehiagotan, Xabier Leterekin. Nien nintzen ausartzen ezer esaten, baina bueno, pues beti egoten nintzen esango diot, eta baina ez bera etxe horretako ezaguna zen, eta baina han egote ginen hiladan zenbaki hartuta, eta bueno, celebra egiten zait gutxienez, bai. Asko entzun dut baita ere viniloan nuen eta oparitu egin nuen Txirrita eta, osea, Xabier Letek eta Antxon Balberdek grabatu zuten Txirritaren disko bikoitzura, ez? Ba, oso ongi kantatua, Txirritaren bersoak entzuteko, eta han ere, ba, hainbat gauza ikasi ditut. Lasto pretesto esate baterako Txirritaren adjetiboa, ez? Lastoa badakigu, baina pretestoa lastoa izateko, ba, niri, ba, beti iruditu zait oso adjetiboa eharra, ez? Eta gero, azken aldia ikusi nuena izan zen Iruñan, 2009 izango zen, ez? Egun sentiaren esku izoztuak errezitaldi bat egin zuen, unkigarria, Lurde Siriondo hilik zegoen dagoeneko, eta bera asko unkitu zen, eta denok ere asko unkitu ginen, oso errezitaldi ederra izan zen. Nik benetan iruditu zitzaidan, berak bazekiela bueno, eriotza edo nahi baduzue esku izoztua nahiko hurbil zuela, ez? Eta baina berarentzat egun senti moduko bat zen, ez? Ni ez nahi sinistuna, baina gero eta gehiago azken egun hauetan errepasatu dute Xabier Leteren poesia eta gero eta gehiago behar bada adinean sartzen ari naizelako interesatzen zait bere, bueno, ez dakit, Xabier Letek poemetan asko hitz egiten zuen eriotzari buruz, eta bere ikuspegia gero eta gehiago gustatzen zait, naiz eta nik hainbat gauza, edo hainbat esperantza ez konpartitu berarek. Eta ez dakit gehiago esateko. Bueno, nagutxi. Ikan nahiaren, bueno, pasai izan zera, ez dakit gaituzun pixkat esplikatzea duela izan den prozesua, 21 lan irakurri edo behar izan dituzue, ez da gutxi. Bueno, ba, bai. Bai, izateko aurreneko kontua, zuk aipatu duzuna, 21 lan aurkeztu dira, eta gaina gehienak 500 lerrotik gorakoak, beraz, ba, jendea indartsu aurkeztu da, eta bai, azpimarratu nahi nuke, ba, bueno, ahoz bakarrez, edo, eman geniola hemeni saria, baina ez eztabaidatu gabe. Lau urte hauetan, esango nuke, ba, bilera bi aldiz egin dugun aldi bakarra izan dela, eta gure etxeko lanak egin da, eta bueno, ba, azpimarratu nahi nuke, egodun poemak eta urtaroak eta zeinuak ere ba, oso kontuan hartuak izan zirela. Horrekin ezer kendu gabe, Juanjo Lasagarreren hemen poema liburu eder honi. Hemen liburuaren ezaugarrien artean, claro, asko, claro, ba, defensa ondo inarritu hartzan, ez dakit gustoak danetarako zeuden, baina bat hautatzea erabaki izan eta, bueno, ba, poemen egikera aberatsa azpimarratu nahi nuke, bere poema liburuan, ba, poema bakoitza, bueno, badira poema luzea, badira poema laburrak, bueno, ahots asko
dituenak da dira. Ironia ere, ba, izan zen, ikuste dut, Juan Jola Sagarreren poema liburu honetan, autoironia indartxu bat, ba, impresionatu intuena, eta, bueno, ba, ezer, hemen ez da ezer gertatzen dio bere esaldi batek edo bere poema batek, ez? Eta, bueno, ba, hori da pixkat tonua, hemen ez da ezer gertatzen, baina lurrikara baten, lurrikara bada, ez da? Bestalde batetik, forma, irudien, ez dakit, anistasuna ere oso azpimarragarria izan zen, eta baita ere, ba, urbanotasuna eta naturaren arteko oreka zail bat, ez? Ni gogoan dut gu gazte ginenean, ba, euskal literatura bereizten zala modernoa eta ez modernoan, ba, aresti ezkeroztik agertzen zirelako aritzaz gain, da harriaz gain, ba, semaforoak, bueno, semaforoak ez kasu hortan, baina bai portuak, ez, etxeak, urban, eta, bueno, ba, esango nuke baita ere, badagola euskal idazle generazio bat lurrari ere oso txikia, eta horietako bat, ba, Juanjo Olasagarre ere, ba, bere, bere poema batzutan, ba, bere haurtzaroko horitzapenak eta ematen dituenean, eta naturari daukan begiratzeko modua, naiz eta, ba, gure gizartea ja, nola bitzateko, ba, oso urbanizatua izan. Orduan, bueno, ba, oso ondo egindako, oso ondo eraikitako begirada bat, begirada liriko bat ere gustatu zitzaigun. Naturarekiko atxikimentu mikatza, definitu dugu, pixkat bere joera hori. Gero baita ere norberarekiko arroztasuna. Norberarekiko arroztasuna. Itzuleran beti norabait iristea. Maitasunaren kontuan ere, ba, bulkada homoerotikoak, hausnarketa filosofikoak, bueno, oso hildo oparoak zituen poema liburua zan. Eta, bueno, ba, iriki genuenean sobrea, ba, gure poza etzan bere novelakoa bezala, aldrebesa izan, izan zan, poza handia, esan nuke, poza handi bat, ba, Juanjo Olasagarre bezalako poeta eta idazle handi baten, ba, hirugarren poema liburua delako. Orduan, ba, pixkat lehen esan dudana epaimaiaren iritzia izan da, nire partetik esango nuke, ba, hemen liburua dela hemengo ahotsak. Bere aurreko bi poema liburuak, bizi puskak, puskak biziz, ba, badute poesiatik eta badute baita ere antzerkian elkarri ukitu eta elkarrekin txoke egiten duten ahotsetatik, ezta? Ta hemen berriz, ba, ahots bakar horrek izugarrizko indarra dauka. Sentidu hortan esango genuke, ba, hegazti errariak, ba, bueno, hegazti errariak antza denez, ba, herberatik eta iparraldetik iristen dira Euskal Herrian barna Afrikara bitarte, bere literaturak zerikusia handia dauka, ba, literatura anglosajoiarekin, Audenekin, Edgar Lee Masterrekin, bere azkeneko novelan ere, ba, aipamen asko egiten ditu, filosofira eta bat beste, baina hemen errotzen da, eta, bueno, ba, guk definitu egin duen, ba, gizon egin baten ahotsa bezala taldea. Gizon egin baten ahotsa. Lirikoa batzutan petrala, batzuetan mikatza, batzuetan romantikoa, batzuetan desesperatua, eta bestatzutan, pues, esperantza bila, Xabierlet eta guztia bezala, ez da, ba, esperantza bila da bilena. Bueno, ba, hori xe da pixkat narratiban, zinaren maletak, edo pozaldrebesa, antzerkian, egazti errariak, bere hirugarren poema liburua, ba, uste dugu, epaimaiaren izenean esaten dut, ba, asko poztu ginela, ba, bueno, ba, ezkenekien poet, ezagutzen ez genuen poeta hori, ba, Olasagarre zala agertu zitzaigunean. Beraz, zorionak aurrenik eta behin, uste berak izena badu lehendik ere, Juanjo Olasagarrek letratan, naiz eta letretako izena, ba, ez da letra de cambio hietako bat, orduan, bueno, ba, alamuzkoa izaten da, ba, izen labur bat guretzako gainekoa. Baita ere, gure poza baita ere, Xabierlete bezalako sariketa batean parte hartzagatik, ekonomikoki ondo dotatua dago,
eta poesiarekin ba zutabe batekin baino diru gutxiago irabazten dan nazio batean edo herri batean ba bueno ba sariak ere nikuzet estimatzekoak direla eta bueno ba disfrutatu dugu gure 31 lan hoiek irakurtzen eta baita ere disfrutatu dut ondoren ere bi edo hiru aldiz berriro bere hemen liburua irakurtzen aurreko bere liburuak bezala eskarrik asko etortzagatik uste nun libratuko nintzela argazkitatik berandu iritsita, baina ez argazkietan ere atera hil barri izan dut, ez te lortu, eta barkatu etxo inaraztea. Merezi zuen, ba, hemen bezalako poema liburu bat aurkezteagatik. Zigur, baiet, eskerrik asko baita zuri ere. Kalderak edo, sobre bakarra irekitzen da. Gu ere irrikitan geratu ginen, baina ez dakigu. Esaten dugu, ba, ozenki beraiek jakin dezatean aipatuak izan direla eta pentsatzen dugu ba, horrela ere, ba, ibilbidea erreztuko diegula, ba, argitaletxen batera edo juteko. Orduan estimatuko genizueke jartzea izen buruak. Galdera bat, Juanjo, dago. Esan duzu, inkitu zintuela poema batek, beretaren poema batek, dedikatua zana, hemen, bai, nire herriko bai, bai. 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 Hemen esaten Donostin, esan bai, Donostin, bai, bai, Donostin, bai, bai, bai. Bai. Nik liburu hori ez daukat fotokopietan daukat eta nire liburuak daude aitaren etxean kutxetan sartuta. Eta aurgaunean egon nintzen, baina ez bezin izan nuen aurkitu. Eta gero badaukate Koldo Izagirrek egin dion zera hori, antologia hori egin duena, baina ez dago hor, orduan ba, ez dela irakurreko nizuen. Bueno, ez dakit nik Tereren zerari ironikoki erantzuteko jo, ba, azkenean gizon, nola esan duzu gizon? No? Gizon egina. Egin, ba, gizon. Ba, kostatu, ez dakigu nola esan duzu. Bai, bai, ez gustatu, baina azkenean kostatu zait, ez? Ez dakit, nire lehendabiziko poema liburuan neurri batean, ba, ni nintzen gaia, eta gero beste bi liburuetan dedikatu nintzen, iruten zitzean, edo beldurra nion nire ahotsa ezeratzeari, ez, azaltzeari, torban idatzi nuen alako erdi poesia, erdi antzerki moduko bi liburu osagarriak direnak neurri batean, ez. Eta bueno, ba, pixkat hori utzita, ba, behar bada, berroita mamos urteko gizon egin batek hori esatzea, ba, uste beldurra galdu dio dela lehenengo personan mintzatzeari esaten dena, ez. Eta bueno, pues hori, hori da, ez? Eta orduan, ba, ez dakit ere noraino, edo baldin badago ari bat poeman zehar da ni, ez? Ni edo ahots horrek batzen ditu, ez? Gero, terek esan duen bezala, gaiak, ba, bueno, ez dakit, homoerotismora jotzen dute, edo filosofiara, edo, ez dakit, edo, badago ere haurtzaroa eta familia gogoratzeko modu nahi bat, ez? Ez dakit. Me gustaría saber qué le llevó a presentarse y qué ha significado recibir este premio. ¿Qué me llevó a presentarme ahí? ¿Y qué ha significado para ti este premio? Bueno, tú, quiero decir, decía Gil de Viedma que la poesía es no sé cómo decía, decía que es que ser poeta, bueno, en fin, es un trabajo a tiempo parcial, no como ser novelista. Es decir, un novelista necesita, por lo menos en la primera época de las novelas, en el primer periodo de las novelas, trabajar mucho y trabajar todos los días para poder crear una especie de mundo donde tú entras, ¿no? Crear un mundo o un poema es mucho más fácil. O sea, quiero decir, tú puedes crear un mundo en una tarde, en un apunto, y luego vas volviendo, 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 y es más fácil, ¿no? Entonces, bueno, yo he ido haciendo eso con los años hasta que tenía más o menos, pues una serie de poemas que luego pasas a amigos, etcétera, y te dicen, pues esto fuera, esto sí, esto lo cambiaría, y al final, bueno, con lo que te quedas empiezas un poco a trabajar, ¿no? Y bueno, pues vi que estaba la convocatoria, que me venía bien, o sea, había, y entonces lo mandé.
besterik ez bada, hemen txutziko dugu. Mi esker, Juanjo, zerenak beste behin, eta urtasko dara.